Gaurkoa ez da egun arrunta izan Langraizko espetxean. 10 emakume preso hasi dute Euskadiko Donejakue bidea egiten. Paisaia beraztasuna, adiskidetasuna, elkartasuna eta alegin pertsona dira besteak beste, Donejakue bideak eskaintzen dizkigun gauzetako batzuk eta bereziki kostaldetik eginez gero. Eusko Jaurlaritzako Turismo Sailak eta Kultura Sailak elkarrekin dihardute lanean Euskadiko Donejakue bideak sustatu, bultzatu eta balioztatzeko. 2011 urteko jardueren artean Euskadiko hiru presondegietan egitekoak diren Euskadiko Donejakue bidei buruzko hitzaldiak daude. Urtean zehar egun desberdinetan eta islari desberdinen eskutik Basauriko eta Martuteneko espetxeetan hitzaldi bana izan dira dagoeneko. Gaur Langraizko espetxearen txanda izan da.